Batetik, ikusi dugunez, feminismoa eta berdintasunari esker, aurrera pausoak egin dira, urteetan aurrera egin dugu, hori onartzen da, baina bestetik, emandako pausoei erantzunez, badago alako kontrako erreakzio bat gizarteko zenbait sektoretan, hainbat diskurtzotan islatzen hasi dena. Emakumeen eskubideen aurkako eraso zuzenen testigu izaten ari gara azken aldian, eta arriskutsua eta oso larria deritzugu egoera honen aurrean, martxoaren 8an kalera irtetea hainbeste lanaren ondorioz lortutako eskubide hauek defendatzeko modu bat dala uste dugu. Beraz, lehenik eta behin, azpimarratu edo aipatu nahi genuen bat egiten dugula, martxoaren 8-rako mugimendu feministak egindako aldarrikapenekin. Pertsonen bizitza erdian jartzea, zaintza lanen errekonozimendua, lan horiek erantzukizunez banatzea, eta emakumeen autonomi ekonomikoa sustatzea. Aldarrikapen horiek guztiak berdintasunerako 7. planean jasota daude, eta horietan lanean dihardugu.